Bueno, atzalde hono elkartu zarien danoi, eta exilia hui behai. Ni nau Avalonen, Australian. Good weather, good people, good food. Eta labur esan da, zerre mundu iztan lehenik azkene laburte honetan, ba, igual iseleike edonora joateko aukeria, edonor ezagutuko aukeria, eta edo zer itxeko aukeria, ez? Eta bastakit. Soy Ana Aguirre de Tazebaez y bueno, estoy en Jutuk. Es un pequeño pueblo del estado de Jharkhand, que es el estado que lidera las listas en la India de analfabetismo, matrimonio infantil y tráfico humano. Gracias a nuestro viaje en 2012, nuestro Learning Journey a China-India, Tazebaez empezó un proyecto con Yuva, que era traer a estas niñas que veis que están aquí jugando a jugar a la Donosti Cup, y en 2013 pudieron ser participantes en Donosti Cup y en Gasteiz Cup. Después de eso tuvieron muchísima atención mediática y desde Tazebaez decidimos que queríamos seguir apoyando el proyecto y bueno, pues estoy aquí, voy a estar 6 meses, vuelvo en julio y me da muchísima pena no estar allí porque la verdad que estos años han sido súper especiales para todos, yo creo, y han sido muy muy intensos y la graduación es solamente una vez en la vida, pero espero que nada, que nos veamos en julio cuando vuelva y que tengamos todos una cena y que sigamos en contacto, pasarlo súper, súper bien. Y un beso enorme desde la India, que hace muchísimo calor. Venga, un beso enorme. Felipe, 我在中国上海工作，我是一个创业团队的教练。Hola, mi nombre es Juan Felipe, estoy trabajando en China, en Shanghai. Formo parte de un proyecto para desarrollar y crear un equipo de emprendedores chinos. Simplemente quería dar gracias por estos 4 años en los que pude aprender nuevos conocimientos y nuevas experiencias, incluso pude aprender nuevas habilidades que antes no sabía que podía tener. Quiero dar un especial agradecimiento a mi equipo con el que he podido formar una empresa, a mi coach y a todas las personas que han hecho posible. ¡Apa! Hemen Houston-eko korrespontxala, Markel. Houstonen nago, Danobateko delegazioan. Danobatek horrelako makinak egite ditu eta gehien bat delegazioko lanetan laguntzen, oilangaseko sektorean alden gauztetan ebai laguntzen eta automozioko sektorean ebai prospekzio bat egiten. Handikan zer den guretako edo zer izan den guretako lehen. Eta bueno, nire ustez ez dakit, horrela simple esan da, ez? Lehen izan da kriston erraminta bat gugeu ezagutzeko, pertsona bezala. Gure taldekideak eta talde bat zer den ezagutzeko. Eta mundua ezagutzeko erraminta eta prozesu bat, ez? Eta horren barruan, nik ustez gehien bat esango nukena da, ez guk gehu ezagutu eta baizik eta gauzak aldatzeko grina sartu dute lehenen. Eta hori da
nik uste dut aldatzeko grin hori da guk egiten ari gerena edo saietzen ari gerena egiten ben Houstonen eta suposatzen ez duek zaudeten lekuetan, ez? Eta, bueno, besterik gabe Kriston enbidia ematen diaztu, anegoteagatik, nahiko nuke anegon, baina, bueno, ez da posible. Asi que, musu asko, besarka asko, eta badakite aita eta ama hor daudela, orduan, esku minak aita eta amari ere bai. Venga, gero arte! Priviet, mina sabut, Joanes Joanovich Rosov, Txatrabok Eskat, Kooperatiba Danobat Grup, Rusia. Eitxasaren ez dabi lerreza izaten, zaskenian gaur egun enpresek ba, aurrin bia dieten erronkak ez dira bat errezak, mundua asko aldatu da eta asko ari aldatzen, eta bon, jakingo duzu, gainera Rusia eta Ukrainian artian eta estatu batuak eta pasatzen ari angustia, orduan baixa, etorkizunera begira erronka ondisa ditu. Eta lehin zer dan, bota duzu hueltan. Ba, egisa esan da prozesua toin amaitzen dana. Lau urte iraun dagoena, baina netzako azkenean bizitza guztirako izango da prozesu bat izango da. Eta nire egisa esan bizitza aldatu dian zerbait izan da. Osa, nire azkenean lehin labur bildu behar banaban ideia nagusi baten, izango naban eman diala ez amesteko toki bat bakarrik, eta ametzak ba, sozializatzeko eta jendeak inberbaitzeko, baizik eta ere mandia aukera ametxoiek talde batekin konpartitzeko eta proiektu forma eman eta nolabait pentsatzeko edo zer gauza posible dala. Eta zentzu hortan nire frazia edo nire gogo eta dolema izango zen ezina, ekina, segina, eta hori da sentitzotena prozesu hau gero. Eta eskerrak nahi dizkietan bai nire taldekueri, bai akuako taldekideei, azkenean lehengo generazioa izan da bata bestien gandik asko ikasi dugu eta baitxa unibertsitateetik ere. Nire laguneri, herriko jendiari, herriko elkartez berdineri, prozesu honetan nire oso importantiak izan dialako, eta batez ere ba, nire familiari agur bat, badakitela hor daudela. Eta ba hori, ba, pixka eta askotan etxian bentsatzen dabe soratuta gaudela eta berzetan gabizan hainbeste buelta, ba, bueno, bentsat nik uste badala ba, olako momentu eta batzutan arro sentitzeko momentu bat ere, eta ni oso pozik eta arro sentitzen naiz dakaten familiziakin, lagunekin, taldiakin, eta ba hori, ba, mendikan nik ere enbidisa hundisa, Markele komentau dan bezala, eta bueno, Moskutikan besarka hundi bat, eta munduan ziar ibilidan papeltxo honetan dakagun mezu azkenian da ba, guri katalizatzen lagundu diguna eta guk benetan sinisten duguna eta azkenean espero duguna ba, zuentzako ere inspirazio bat izatea eta laguntza bat izatea eta bueno. Aurrera ateratzeko aukerako daudela eta hain momentu honetan gainera ba, familiak pasatzen gabizen arazuekin eta ba, Euskal Herrian dazkagun erronkekin eta etorkizunera begira kooperatiben mugimendua dauka azken erronkekin ba, nik usteet benetan ez dala momentua zain egoteko eta dala momentua ba, nolaiteko erronka hueri bihar damezela erantzun emateko eta gu saiatuko gara behintzat aldogunen ean ba, gure etorkizunari aportatzen, zaskenean guk ez bat guitzen ala zain egitzen lan guaitxe.
Hello, Johannes. How are you? Happy one day, Jessup. Okay? Okay.